ez dakit, nire kasuan beti ibili izan naiz euskararen borrokan engaiaturik, eta zehar bidez euskararen borroka askotan borroka politikoa denez eta Euskal Herria helburu txilardegik esango zuken moduan, ezta? Nire helburu ere egin izan dudanez, beti ibili naiz oso gertu independentista naiz. Eta onartzeko proposamena egoera berezian gaudelako. Egoera berezian gaude unibertsitatean gustatzen zain, ni irakaslea naiz eta gustatzen zain ere lana. Baina azken urtetako aldaketak estutu egin dute dana giroa eta planteatu zidatenean aukera hori pentsatu ondoren eta lankide eta lagun batzuekin komentatu ondoren onartu egin nuen erronka, ez da. Egoera berezia dalako. Nik une honetan gogoan dako batez Rafa Díez Dueson dagoela preso. Eta pertsona horiek egin duten esfortzua ikusten merezi duela beste batzuk zerbait egitea, ezta? Egoera hobetzeko. Eta alde batetik egoera hori Euskal Herriari dagokionez eta bestetik krisia zerbait egin behar dugu. Eta askotan esaten den topiko moduan, ezta? Politikarien eskuetan utzi behar dugu, ni ez naiz bereziki politikaria eta, erronka moduan nortu izan dut ilusioz. Puntu baten, beldurrez ere, beldurra psikologian esaten da pertsonaren arreta aktibatzeko dela. Horrexegatik, ilusioz nago.